Esango nuke narrazio poetiko bat dela, eta ez dakit, dana dela esango nuke zaila dela definitzen ere, baina, bueno, norbeak ikus dezala ze aurkitzen duen, ze bilatzen da gero ze aurkitzen bertan edo. Paisaiaren alderdi metaforiko bat bezala dago, esango nuke, eta bai, bi paisaien artean doan bidea bada pixkat narrazioa eta narrazioko atal desberdinak eusten diren lekua bezala esango nuke. Ez da bidaia bati buruz, baizik eta bidaia batean gertatzen diren hainbat gertatzen edo kontatzen, gogoratzen edo ikusten edo diren hainbat pasarteren konkatenazio bat esango nuke dara. Seguru asko idazten hasi nitzelako eta konturatu nitzelako hor idazten nahi nitzen testuak ez zirela bestiak iteko niretzat, tematikaz, baita tematikaz eta baita testu tipoatik, eta nik uste orduan, eta horrek eman nindun gehiago idaztera eta beste leku batea idaztea. Dana dela zenbait gauza bai daude gertu segurasko abestietatik eta beste batzuk hortik aurrea eta hola.